segurtasuna mantentzen ari zara urte osoan zehar, ikusi zaitugu, lehendakari txapelketan zehar postu onak egiten, baina gaurko podiuma berriz ere konfirmatzen dugu, urteko sorpresetako bat zarela, eta sendo ari zarela, pena, xakasu beste bi postu aurrerago egin ezin izatea. Erregulartasuna mantentzarari dut urtean zehar, taldearekin ere bai oso lasterketa politak egiten ari ditugu, eta gaur idea zen lasterketa irabazten saiatzea, taldea dena eman du hori egiteko, azkenan ez da posible izan, eta esprinean 3. postu bat lortu dut, niretzat ere oso postu on bat dela. Nola joan da esprinaz, hor azken biribilgune horiek azken kilometroan, erabakigarriak izan behar ziren sprint handi batean. Oso sprint teknikoa zen, kurba asko, bihurguneak, ez naiz oso ondo ailegatu, posizio on batean ailegatu azken metrotara, baina azkenan pizka bat erremontatzea lortu egin dut eta 3. postu bat. Tradizio hori gautziz, biharko Agernikan ere, txirrendulari azkarrentzat aukera izango da, hor ere aukeraren bat baliatu ahalko duzu. Hori da ideia, saiatzea ere bai, hori irabaztean edo bentsat lehiatzen, eta puntuak lortzean lehendakari lidergoa hartzeko. Zorionak. Eskerrik asko.